Familiatik ez dut hartu naziotasunaren inguruko informaziorik. Ni bestera batera formatu naiz nazioaren inguruan. Eta batez ere, hizkuntza eta kulturaren inguruan deskubritu nuen Euskal Herria. Transmisio hori ez dut familiatik hartu. Hori geroko haua izan da. Beranduagotan hitz egin dugu gauza askotaz. Nik 9 bat urte edo nituenean abade baten bitartez, katekesizean abade baten bitartez, Juanito Gallastegi eta bizi da. Juanito Gallastegi horren bitartez hartu nuen hezkuntza kultural markatu nauena. Eta hizkuntzaren aldeko maitasuna eta niri hizkuntza zenaren deskubrimiento kontziente. Horrek eman zizkidan informazioak egin nau neurri baten euskaldun, kontziente. Erraminta baneukan, baina kontzientzia nazio baten hizkuntza zen kontzientzia ez. Horren bitartez hartu nuen. Alde batetik, bera Orominoko koadjutorea zen, Jurretan zegoen parrokian beste abade bat gehiago, 3 abade zeuden orduan, baina hori asignatuta zegoen Orominoko San Marko ermitara koadjutore bezala. Eta ordu pila bat sartzen zituen gurekin. Horren bitartez antzerki mundua ezagutu nuen, bertsoen mundua ezagutu nuen, kantuen mundua ezagutu nuen, koro txiki bat egin zuen bertan, antzerki talde bat sortu zuen. Horrego zan, abade movimentu bat kulturaren inguruan, retolaza eta hauek kilikiliren inguruan, horren bitartez hartu nuen euskeraren beraren garrantzia, eta hartu nuen baita ere informazioa nola beste leku batzuetan etzen euskerarik egiten, eta kalera irtetez genen gazteleraz egiten zutela, elegantea zelako, eta orduen kontraste horiek horren bitartez hasi nintzen bizi izaten. Eta jabetzen, nonbait euskaldunok euskeraz bizitzeko eskubidea, horren bitartez. Eta horren bitartez hasi nintzen egiten bebai nire ingurua handiagoa, uniberso zabalago batera ailegatzen ze. Horren bitartez hasi ginen Bilbora joaten, Euskaltzaindia bera ezagutu genuen, Euskaltzaindiak antolatzen zituen urteroko lehiaketa batzuk, Bizkaiko leku desberdinetako umeak joaten ginen, ipuinak idazten genituen lehiaketa horretan, galdera batzuk erantzun, bertsoak kantatu, eta gero urtean, gero ematen zizkiguten lako sari batzuk, eta estenario batera igoteko aukera eukin nuen 3 aldiz, bertsoak kantatu eta sari bat ematen zigun bebekak.